Lehenengo atala. Gizon emakume guztiak aske jaiotzen dira, duintasun eta eskubide berberak dituztela. Eta ezaguera eta kontzientzia duten ezkero, elkarren artean senide legez jokatu beharra dute. Gizatasunak egiten gaitu berezi. Pertsona izateak alegia. Pertsonak garenez, pentsatzeko gai gara. Baita gure pentsamenduak adierazteko ere. Kontzientzia ere badaukagunez, gai gara ongia eta gaizkia bereizteko. Tolerantzia praktikatzea oinarrizkoa da pertsonak bakean elkar bizitzeko, anaiarte giroan. Izan ere, auzoko aintzat hartzea eta onartzea da tolerantzia. Besteekin bizitzeko eta elkarri entzuteko ahalmena, alegia. Horra hor, bakearen oinarria. Ikus daiteken bezala, guztio dauzkagu ezaugarri batzuk berdinak direnak. Hori horrela da, pertsona garelako. Dena dela, pertsonak berdintxua gara, ez erabat berdinak. Izan ere, bakoitzak berezko ezaugarria dauzkagu, besteekiko ezberdin egiten gaituztenak. Horregatik, errespetuz eta duintasunez hartuak izateko eskubidea daukagu. Eta aldi berean, besteak modu berean hartzeko betekizuna.